Bueno, taula hau ikasi behar duzu, bai? Aurreko bideoetan azaldu eginda nola kalkulatzen diren 30, 45 eta 60 gradutako angeluen arrazoi trigonometrikoa, baina zuk orain buruz jakin behar dituzu. Orduan, proposatzen dizu modu erreza, hemengo balioak memorizatzeko. Taula hau egiten da oso errez, lehenengo hilaran sinuko sinu eta tangente ipinita, lehenengo zutabean angeluak, 30, 45 eta 60 gradutako angeluak, gero, taulan lerroak egiten dituzu, nahi baduzu, bestela ez, hemen erregela barik, ez dira oso ondo geratzen, eta orain ipintzen duzu. Lehenengo zutabean, hasten zara ipintzen, 1, 2, 3. Eta bigarren zutabean, 3, 2, 1. Gero, zenbaki guztiei erroa ipini. Gero, zati bi danetan. Eta orain, kontuan izan da erro bat dela, borra erro bat hori eta bat ipini, eta erro bat borra eta bat ipini. Bakarri faltatzen zaigu tangenteari dagokion zutabea. Tangentea zer da? Sinua kosinuarekin zatituta. Orduan, lehenengo kasuan, 30 gradutako angeluaren kasuan, 1/3 zati erro 3 egin behar dugu, eragiketa gurutzatuta eginda, geratzen da zati erro 3, baina badakizu zatikiak arrazionalizatu behar direla, eta geratzen da orduan erro 3 zati 3. Hori da tangente 30. Urrengo kasuan, erreza da, tangentea bat izango da, sinutako sinua bardina direlako. 60 gradutako angeluaren kasuan, egin behar duguna da antzeko zerbait. Zatiketa egin, baina orain zatitu behar dira, erro 3 biren, zati erdi. Eta gurutzatuta eginda biderkaketa, 2 erro 3, zati 2. Simplifikatzen ditugu bita 2, eta geratzen da erro 3. Horrela, badaukazu taula hau erabiltzeko eskatzen diren balio hauek, 30, 45 eta 60 gradutako angeluen arrazoi trigonometrikoak, taula hau egiten duzu eta bakoitza dagokion tokian ordezkatzen duzu. Beste barik.